Ibon Gaztainazpi naiz, eta Iratiandarekin batera, abentura berri bati ekin diot. Gure asmoa, Zegama Aizkorri maratoia egitea da. Lasterketa hau munduko onena bezala katalogatuta dago. Oso ezaguna da bere gogortasunagatik, eta baita pizten duen zaletasunagatik ere. Batek harriak sartu izkin motxilan, Proba honetarako, Oian Azkorbe Beitia eta Zigor Iturrietaren laguntza izango dugu. Biak esperientzia handiko korrikalariak dira. Oianak 8 aldiz hartu du parte lasterketan, eta Zigorrek 7 aldiz. Baldintzak ez dira onenak. Oraindik otsailean gaude, negu bete-betean, eta bidean, elurra, euria, hotza eta izotza egongo da. Eta baita gure arteko tirabira batzuk ere. Tapetan abaldekazue, tapetan haino. Zer tapetan? Hau aizteko. Aditurik onenak ere alboan izango ditugu. Alberto Ayerbe, urteetan lasterketako zuzendaria izan dena, eta Gari Aristegi, osasun arduraduna. Ez dakit nola moldatuko garen, eta ez dakit amaitzea lortuko dugun, baina saiatu faltan ez gara geratu. Amar, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aurrea! Ekipo! Mutilak! Aupa! Gure intentzioa lasterketa 10 ordutan egitea da. Eta horretarako gurekin etorriko dira programako erredaktore eta kameralariak ere. Unai, Amagoia eta Jon. Arraunlari hoia naiz, kazetaria gaur egun, eta gaur Zegama Aizkorri egin behar dut. Gogotik sufrituta, baina 52 kilometroak bukatu nahi dut. Ibon, horra aurreneko aldapan, ja, zenzillo guztik eta hor. Fuerte hasi zara, Ni hori ez hasiko nintzak ontsi hortan. Jendien aurren kriston palaga. Grabatu orain aurpegia irriparren, segero ez dut irriparrerik egingo, Eskalatzailea naiz. Eta inoiz ez dut ordu terdi baino gehiago egin korrika. Gaur berdin dit denborak. Lasterketa bukatzea da nire helburua. Mutilak, oin hemendik pasatzean bi aukera dauz. Eskerretara ja meta da. Eta zuzen iken bai hau, 2 kilometro falta. Txorien, broma bukatu ditu. Gaur Zegama Aizkorri mendi lasterketa mitikoa egiten saiatuko gara. Herriko plazan hasi eta bertan amaitzen dena. 52 kilometroko buelta. Tartean, Aratz, Aizkorri, Aitxuri eta Andraitzeko gailurrak egin beharko ditugu. Deskantsatzeko hornidura puntu batzuk ere izango ditugu bidean zehar. Bertan jana eta edana izango dugu, baita adituen laguntza ere. Guztira, 5.972 metroko desnibel metatua duen ibilbidea egingo dugu. Hemen gora. Hemen, benetan? Hemen dikon, ta. Bueno, Unai! Bai, segizue korrika. Baina, lasai, Enuen sekula pentsatuko Zegama Aizkorrira etorriko nintzenik. Lasterketa entzutetsu hau 2004 urtean antolatu zuten lehenengo aldiz. Jende askok nahi izaten du bertan parte hartu, baina 500 korrikalarirentzat bakarrik egoten da tokia. Gaur geu izango gara, maratoi mitiko hau bukatzen saiatuko garena. Egingo dizkegu esportzu frogak, froga hauetan, osasun arloko arduraduna bezala, derrigorrez egin behar dira mendi lasterketa batean. Oain esportzu frogan, hortikan atera ditugu datu fisiologikoak ikusteko beraiek nola daude, eta horrela jakingo dugu, gai diran mendi lasterketa bat korritzeko. Ibonek resistentzia aerobiko aldetik, potentzialki hobeto dago, ezta? Baina ikusi behar dugu beste aldage batzuk. Psikologia aldetikan, emozioak, mendia, hotza, bakardadea, mendi lasterketa batean oso garrantzitsua da ikusteko lasterketa bukatuko ote duten edo ez. Helburua heltzea da, teknikarik ez dago. Ez pentsatuta segi, pauso bat gehiago. Pasa arte eta iritsiko da. Denboraik ez palitzak bezala. Korputzak erantzuten badu, heldu egin nahi du. Iratik dakan bentaja da pixu gutxi dakala eta artikulazioetan gutxio sufrituko. Orduan,
sobrekarga muskularrak eta bai, hortan gehiago sufrituko, iratik bere ritmoa mantentzen, kardiobaskularki gehiago sufrituko. Orokorrean, nabaritzen dut inguruan jendeak ez daukala konfiantza gehiegi nigan, baina haien beldurrak ez dira nire beldurrak. Gertaliteke min hartzea, gertaliteke erortzea, gertaliteke amore ematea, baina nik lortu egin nahi dut. Kontutan eukita froga mendilasterketan nolakoa dan, beraien datuak ikusita, nik uste dut ez dutela amaituko, ez batak, ez besteak. Ikuste dutena da, osasun arlotik oso froga gogorra, benetan gogorra. Eta gaur bezala oso ekstrem. Bai, hori dudaik etzeok, Gaurko adek, dia baldintza estremo ditu, era bai. Estrem autentiko. Egaman, lokatzet eurik gehien egon da urteetan, ez da zer pasa. Ez? Eta bero gehien egon zan urtean 2011an nirak iten eskatzen txiki bat. Atara zuten honan kamilan. Bai, irakurri dut. Azkenengo 500 metro. 500 metro gitxia, bai. Eta zamar, bueno, jara? Beruek emuzten nolako bat eta fuera. Motoreak eta puntxizpun. Bai, baina gaina jurintzea kontuetzen ba. Bero, baina, bueno, ni beruaz txarto, bara, tranquil. Erdi maria, baina geltzeko neguela, lurrera. Ambulantzian, metara. Oiana Askorbe beitiak esperientzia handia dauka Segama Aizkorrin. Azken 9 urteetan behin bakarrik egin du huts, eta haurdun zegoelako. Lasterketako honena giroa dela dio. Txarrena berriz, muturreko temperaturak eta eguraldi kaskarra. Ea nola moldatzen den gaurkoan. Ama izan da gero... Ointxe nabil, Martxan ipintzen... Bueno, zen borauka, zure aurrak. Txikitxua bidekoaz nik. Jole. Bigarrenak ointxe urte bete azaro honen jauz. Urte txoa pasako. Ni Segama igez, ia bete bi entrenatu inaben. Hori, inotzu dinabela, la hostia. Makina, Karreri. Zino nion titizien boten nabil, da zango gara zutitzi sekule. Bueno, lo que salga. Tontxe hasinaz, mori. Eta zera zutitzen zara. Oin de puta madre. Bai. Bai? Benetan heliren, enun lanik egiten, bakarrik entrena. Zuk kriston forma honean. Eta ontser saiatzen ari nahi sustartzen. Ez que diferente da, Entrenamendua eta lana, eta flipatzen nabil. Bakarri ume bat, ikusko zu. Ez. Ikusko zu. Zeran aldatzen da ganera dana. Jati, Ze, zure ondea, zemuz, ni gura, ondoltzu ez. Ondo. Ni nabaritzi dut, bikiak, biceps femorala, nabaritu da dira. Hori Desma jantzia naizela. Hankapelotak. Hankapelotak esaten dana. Bai. Gogortu da purtxo bat. Hankapelotak gortuta. Purtxo bat. Bai, nik. Baina... Baina zein hemen, bekok edo goiko? Bekoak. Nik isarratzek. Biztarrak ez? Aia, jo. Ba, ni jateko eta, jo, garik esan du jateko, baina... Niri kostaiten zait. Ura bai. Bai. Abitoiamentuan nu jartzen du janaria. Zuk nahi duzuna egoten da edo antolakuntza jartzen du? Antolakuntza dauz batzuk jarrila. Eta gero dauz, leku batzuetan egon aldia da zure. Taldekideako, laguneko, familikoak gero. Metro batzu dauz. Baina tarte bat dago arautu. Tarte bat. Bale. Handik kanpo ezin da. Handik kanpora ezin da. Itzin. Txoriene. Txoriene, horrela deitzen dio Ibonek Zigor Iturrietari, ETV batean izen bereko saioa duelako. Zigor, sukaldari eta aurkezleaz gain, korrikalari bikaina ere bada. Mundu osoko lasterketetan aritu da, baina kutxunena Segamako hau du. Ibon, corazón! Zer? Ibon, corazón! Pixkat kaina pixa sartu behar diogu, bestela ez da iritsiko. Bale, segi aurre, itxoingo igue. Basta izan marren hilaben, zigar, zastia. 2000. Zu joiu zinen, 2011an, nire postu honen 14 edo 15garren. Bigarren Euskaldune. Eta hor, Santi Espirituen 50garren. Zemak txite horrak. Zaplata. 4 kilometro. 38 falta. Hau, zemagarren kilometroak hau? 6 inguru, 6 ero. Eta bera. Nire ja, altzortu bertan, Eta oina hemen irana bera, Eta hemendik entzun egin daia, Hortik bakarrik erua juteituk, normalen eskerretik. Haupa Ibor! Beti eskerretik, beti! Tapetana baldeka zue, tapetana ino. Zer da tapetan? Tapetana ez aldakizu ezerra. Ez. Hau aizteko. Zigor hori zure datio da, Oiana bakizu, Ogoro asnatzen hasi dela eta. Nire aikera banda. Bai? Kotxe ikusi hon hori, kotxe gata behira.
Bizkaitik etorrik jende animetan, hau da. Kotxi ikusi horreta, kotxi! Zeikak hemen. Venga. Hala, gero arte! Jose Antonio, Bai, egunon. Ze, aizkorriri begira? Bueno, ja ba. Oianaren aita zara, ezta? Hoize berori. Eta nola hasi izan Oiana, korrika egiten menditik? Mendi bilaldiak egiten hasi izan da, kontrolan baino harino hiltzen zen betik. Kontrolan mendi neurtuek izaten da nahi bilaldi neurtuetan da, kontrolatzeko goten di handi paseautu behar da, joan da kontrola baino leheno heltzen zen. Karrera unien ez da ikusten bideik hemen. Jendea, Hau da dana, tope lepo jendiak beteta, eta trama hau da ikusgarri. Ni Segamati Santi Espiritu eta hau igual gehiago gustatzen dira. Oso bolia. Ze jende pilo bat. Hemen, Pasada. Hemen bideo normali ez da ikusten. Azkenean Zegama eta Euskal Herria munduan kokatu ez hori? Hori dek. Da Gipuzko, eta bai, exacto. Zegama, eta izken baten Euskal Herria. Hoxe behar. Eta zenbat jendentzat dagotoki? Danea 500, baina zazketara 225 ditugu. Gero kontu neuki berdik hori. Gezindek parke natural baten da, Aizkorrin, zati ez parke natural. Aizkorri da gure altxorra, gugeri hori konservau barren. Hor sartzea, milaka launek ez da pentsatu ez. Hau gari da. Eixo, urte askotako. Hau Benito. Eixo, Benito. Ikustek. Ja. Abarkak inda. Makina taldiz maratoi egin da zogau. Ez da hori egia izango. Bai. Albarkakin. Bizitza guztien mendin hilita. Bueno. Bai, hasi nizen, ja, 18 urtekin hasi nizen ja, eta bai, bizimatu guzti gehan. Gaurre egin margozu pixka atala. Bueno, aber pixka bat, dugu. Bai, hemen datorkiun neskapotiko gazteok esperto bat behar du igual. Hemen arratzeko baina gaur pasatzeko eta jurin margozu berekin. Bueno, ba, gona. Oso ondo. Pixka londeko jo. Bai, ni lasaiago egun nahi bintzen. Benito, ikarragarria, ni harrituta nago. Zinde zinestu nola gizon batek egin ditzazke, hainbeste maratoi, hainbeste kilometro kolako albarka batzuekin. Zuzen bat entrenatu, Esan dezaket deus. Ez du ala entrenatu. Nik, Eta atera. nik eta denuke frivolizatuen 3 aste. Esan zigutenetik, honea etortzeko. Ba hori zuretzako ni, zera bat atera. Venga. Gutxi falta da, ja. Eskerrak elbirik ez dela. Biziko habitu aventura. Ba. Venga, Irati, guazen! Venga, hor! Venga, guazen, oso ondo! Apa, egon, hori da! Venga, hor, oso ondo! Hemen gaude, venga, txiki, guazen gora! Apa, egon, hemen noa, ondo, Zerbait hartzeko. Hori, Irati, venga. Oindik, oin artekoa izan da berotzeko, pixka berotu du, eta oin ja hemen aratzeko igora horregi esan elurra harrapatuko du horbel pila bat dago, eta hori niko astuna egiten da ibiltzeko. Eta oin txorkatik ez da pixkate esan badola ikututa dukela, hemendik aurrera igonek komerik. Bero eramango zu, gero txorkatik. Bero eramango zula. Pura, hostia. Eta abiatu inbala, Garaya, Benito, zure egun ez da. Eta animo, venga. Irati ematen du kanpotikan ondo dagola, baina egon naiz begiratzen bakoitzaren motxila eta zenbat ura erandun, eta Iratik ez dut batera egon. Kontutan nuke behar dugu, hotza egiten dula, eta normalean egarria ez dakagu, eta hori arrisku bat izan leiken berarentzat. Indarrik gabe geratukoa, azkenen gure gorputza da motor bat bezala. Kezkatutan agorrekin, bai. Ba, uste dut ja, piloto automatikoa jarri dudala, ja.
Ibon etorri da txorkatilarekin. Ematen du hortikan une baite okertu indula txorkatila, egon naiz begiratzen, eta segurazki mendikan aurrera txorkatile horrek arazoak emango dizkigu. Igual agian Ibonek esaten digu zindula gehiago mina dakalako, ikusiko dut. Haue oino landau, baina busti dagoenean, dela, Txarra, Zalkulo eski. Hau karreran zen, baina hortila batzuk eman, bo. Gaztainazpi. Jolin. Txikito. Gauarrena. Aber, Guillermo, entzute aldeak, ze berri zeok goi horitan nuntzaizte momentu honetan, aratzen? Hotza ez da, karanpoia beharko dia orduan. Bale, ba. Ondo zeok, Gero arte. Atabarreta jun bardi hau, eta karanpoia jarri nahi martzio. Karanpoia? Bai, nahiko egora txarran bardi goien da, izoztuta, eta oku nahienak. Venga, perfecto. Abentzio zegoen denak. Bale, ba, sartu, pasen. Ondo, bai, uste baino beto, baina bakit konstiente naiz ez goazela oso askar, eta pixka eta apretu beharko diogula denboran sartzeko eta momentuz animaturik. Baina ez dut pentsatu, egia esan ez dakit zer den 42 kilometro korrika egitea, ez dakat ideiarik ere ez. Noiz jungo naizen lere eginda... Zergati, txorkatila emateziak, bildur pixka, txorkatila atziak, bai. Maz, txartua kasuala? Ja, minberatzen hasi zait. Bestela nihua, izan dizu bat zuri txistu bagoz. Bai. Mira, 11 kilometro eta... Errez? Oso. Zuezate Alberto ginitzen ez zuenak? Bai. Eta, zeintzat ez zuek? Gu aratzeko taldea, guantxe goiti gatoz eta beak inongea deitu dio oso txarra daula eta gutxinez krampoia beharko dola, zetio giro hartan izotza dau eta irrizteteko peligroa daukela uste. Zer dago, aldapa hundia, hola? Bai, aldapa latza da eta izotza eta lurre. Orduan, esan dio bazpare abisatzeko da krampoiak edola jartzeko, porque gaizki dau. Eta haizeare bildurgarri dau, Homeni, aldapagorak nabaritzen dute. Hemen diadan oinez. Benito asko biltzaltzea, mendien? Bueno, bai. Oain eguarri aldea ez. Eguarri aldea jaizten dugu bizkarri mua, porque besta dizen da urte guzti jani bili hor. Entrenamentua da, oi hartzen dien mendaurrea. Bai? Mendautik arantza jatxi. Arantza. Jo. Zena kilometro dik, Benito? 98 bat, hola. Hoi entrenatzeko? Bai. Abarkekin, beti abarkekin? Bai. Beti? Bueno, beti ez, bine, bai. Zeko aizmatuko ez, pixatzen zuzuk. A ber. Juko gita mazazpioa kilo. Hoize nahi nuke. Gehiago? 82. Zinbat? 82. Benito, ni gauza bat izan barrakat, Bai, zogota. Ni pauso hontan ez digua, Lasai. Egitan, bertu gunez. Lasai. Nik eskatuta nago hotzakin. Bai, gero egia da baita hotzak egiten dona da energia asko. Hori da. Txupatzen dugu erpotzi izatik, temperatura mantendu barra. Eta metabolismo igotzea. Ez baldin maiz igotzen eta jaten. Oso ondo alimenta bar da, jantzin bar da. Gero beste arazo bat egoten dek, dia ziur, haizen nahiko fuerte gola, baina gailurretan. Gure gaurko hau ez da lasterketa ofiziala, baina jendea inguratu da. Gailurra ekstremekoen saiakera ikustera etorri dira. Ikaragarri laguntzen dute, zaleen txalo eta animo iue. Batek harriak sartu izkin motxilan, Anda tosti. Zereala eskitu, hemen. Apa ito? Hankatxe gabe, Hanka joku, oie, hanka joku. Oie, errestazuna ito. Oso ondo. Apa, mutilak, oso ondo. Gelditu pixkat. Torri. Artu. Ire albarketako. Eba gizon. Trampoiak. Amagoia. Eba gizon. Zigor. Gauza esate zuet. Edurre, konturatu dira pixka piundu indola. Bai. Hala ere, trakzio katio bakarrik ere. Trampoiak edo igual. Komeni dala, ez da? Arrezago guzate. Trakzio gehiago guzu. Bestela, hanke beti... Nik ez dit ostu nahi, ostu ez dit. Irati, ura dana. Bai, ari naiz. Bai, gutxinetan, ez? Oiana, zueke bai, Ura dana, Kontu zizotzen, Kontu. Kontu zor.
Bale! Nabaritzen dek, Ritmoa nola igo don, Hori, Beniton eskue. Motiko gaztego imantziek. Aber baina aratzen gora. Nik 28 erdi. Honek bi irutaia dauz bakarrik, Uka 5,0 Eta denatzako, Epa, barkatu. Niretzako segama aizkorrien menazten da. Bai. Baitu, bale. Mina hartzeko, hola gotxo pusketa honaiko badek, ez gehiago behar. Behintzak, haide gurtzen, baina hau oso arriskutxo zego hemen, krampoia berdia, bai eta bai. Lasterketaren herena egin dugu, eta zigorrek dio orain hasten dela gogorrena. Nekea eta hotza nabari ditugu, baina elurra laguntzen ari zaigu. Bigunagoa da eta erosoago goaz korrika. Hau esan da bentaja, lokatza baino hori hau. Hau de puta madre. Hanka kotzitu baina, bueno. Netzako de puta madre dago. Hau bai da, amortiguazio ona, zapatilleta. Haudek erregaldua. Joder. Hau, bueno. Zigor saltarinari ja. Juhu! Bueno, 14 kilometro neo, eta gaur naturak keragarrizko oparia, behira, ze lur, eta gure pelaunentzat eta keragarriko zaharria. Izar ditzen geho eta hobeto nikoa. Hala ere erregulatzi izango den kontua, Bira, momentu honetan, Allarte, oantxe pasatzen edituk, ez? Konturatzen bali maiz, hori dek ibilbide alternatiboa dek. Bera. Hau, lasterketako unen egutzen dugu, rekorrido alternatibo bat egiten donaek, aratzko gailurre ebitatzen dik, bi arrazoin nolizken nagusi. Bat, kriston edurret da biune eta zehotea, eta beste bat, izugarrizko haizea hotea. Haizea ere, haizeen gatik bai. Haizea, segun zezakarreko haizea baldan, onutza iritsitakoan, deituko zu hau, eta pixkat erabakiko dugu. Bai, erak ematen duen araberan guk erabaki bat hartuko dugu. Jarraitu gailurretik edo jarraitu alternatibo. Ia, zuzendaria, eik erabakiko. Bai. Zuinak eta honazeko gana, zirez? Nire otza efefena hona bitin, Igonik argondia. Bidea zabaltzen da. Izugarria da zenbat elur dagoen. Zati batzuetan belaunetaraino sartzen zaigu hanka eta oso arriskutsua izan daiteke. Oinak izoztuta ditut. Orain garrantzitsuena ez ostea da. Eta pauso honean eta gelditu gabe segitzea. Laster iritsiko gara haratzeko gailurrera. Oso ondo duaien, abrindo huella. Haratzeko gailurrea iritsitakoan behitu mesedez, Alberto! Oantxe aliatu gaitu, oantxe aliatu gaitik jau, txanda? Bale, bestela ondo zoazte, ezta? Bai, ondo goaz, baina jendea hankak eta, oztutzen eta izozten hasita. Mesedez, santu... Ibon, entzundiak, zemu zoazten? Ja, aklaratzegean. Ondo, fizikoki uste baino beto, baino elurrare uste baino gehiago, metro erdin bat egola. Bela honetaino, eta hankak eta... Oztuta, zazkau, orduan mesedez, Santu Espiritu aliatzeako, preparatu galtze erdiketa. Mesedez. Jasoa, gure kontu. Hala, etorri lasai. Venga, gero arte. Bale ba, hemen broma gutxiko giruaziok eta pagoazti. Txanda eta moztu. Eta paso. Bale, jasoa eta moztu. Nahiko justu nintzatoren da hor, tunelen, klak. Algo puntuan. Gaur tokatu zaiona da haizea, hotza, elur pixkate bilatuko du, Ez da urte gokik onena maratu jaiteko, baina gaur ala tokatu da eta ondo. Gaur maiatzen izaten die unek elurre indakok, goien. Da beste era bat, gaur da hotza, da goienengo da gaina nire uste dut elur dezente eta izotza. Zema denbora da makigu?
Lau ordu eta 20 minutu. Lau eta hogei. Bai. Hala, gozen aizi hartzen. Oan korrikatzen egatxiko gara, Goza bera bain. Lekui peligrosona bat oain haidie pasatzen, aratzko bajadea, hortik Santo Espiritukoa da, txarra, da gero kresterioa, baina kresterio egiteko gaur ez dakik, gaur gaizki ikusten dut. Gaur egin barko du, beste alternatibateko bidea badago, holako girondako, eta nik uste dut hortik sartuko diela. Ninik Benito. Gaurrero Iber. Arikando. Ez. Binero izta Gaurrero Iber. Kontu zaman, Bini izarrite Gaurrero Iber. Ibon. Kuiuz! Ze garbitzeko? Garbitzeko. Apur bat, ze. Hemen dira, Arik, bera, bajatu bihu. Bai, nik uste bizka bai. Uste baino beto bineak. Etzako txarra, hau. 80 kilo. Kozaku ba. Elur asko eta lainoa dago, eta jatxierak arriskutsuak izan daitezke. Kontuz, bagoaz aurrera. Hau benetan gogorra bihurtzen ari da, eta oraindik ez ditugu lanerdiak ere bukatu. Santi Espiritura, garirengan iritsi behar dut, txorkatilean mina daukateta. Epa, guarria. Zemoz? Hola. Ondo? Bai, ondo. Zezate, jateko eta prestatzen. Hementxe, laizter egizten dien da bitarte prestatzen. Eta, Santi Espiritu neotezate normalen zuek edo? Bai. Hau da gure abitelementu. Ni aizkorrin eta... Ni aizurin. Zizaten da hemen, festa bat izango hau, ez? Jende asko pilatzen da hemen, bai. Askotan gehitxore, bai. Askotan hor zaitu ezin da ibiltzen geha. Bate pasoa mordola, beste ez tola pasau behar, da hor ibiltzen geha. Askotan polizilan egiten. Baina, bueno, pasatzen da, eta... Eta hemen hainmentea hundi eta aizkorrin aizkorrin egongo da hainmentea, ez? Aizkorrina ikaragarri goten da. Aizkorrikoa, ez dakit, nik euroa bizi izan dut, eta orduan izaten da, aizkorria ja azkenen igotzeko oten da pasillo bat, eta han bai izaten da ukitzen dugu pixkat jendekin, hori, apartatu utzi inbertzaile, lehenengo pasatzen da jende guztikoa nahi du eta nan ondoa eta ikutu eta dana da, hori ez. Bizi dezu eta, usatzen dezu baino pixkat jendekin. Are aizkorria hola todoterrenok eta ez ziloko, Ez, igotzen geha, goizeko, gero bintzea goizeko lauetan jenkitzen geha, eta goizeko bostarretan hori frontalak inatatzen geha. Eta traste hau olako trastek edarik eta oidanak emateko? Edarik eta oidanak ematen ditugu aurreko aste, larun baten, bolondrez pila bat, urek bakoitzak hartu, lau bat botila motxilatan, eta, igotzen geha gora. Irudia aldatzen nahi diela, osake, ja oidana prest daukeztue? Bai. Dana prest dau. Dana prest dau. Prestatuko eta animatu eta emango joaten da, jaten da, launduko. Oso ondo, oso ondo. Eskerrik asko. Epa! Hoize izan da kamararako Ibon. Bagoa zaldapan behera, Santi Espirituko hornidura puntura. Jende asko bertan erretiratzen da. Guk ordea korrika segituko dugu, oraindik badaukagu eta indarra aurrera egiteko. San Adrian Gokoba zeharkatu eta berehala gara. Beida nola azaldu da, ustez gainea, paraka txuri-txurikin hori izangoa zigor. Venga, Ondo portatu nahi. Venga, oso, tiki, oso. Ibon, zemuz txorkatila. Zemuz dakak txorkatila. Berriro. Eskerreko, bai. Berati. Ez oztu, Bai, eskerrik asko. Venga, Aratzera igotzen sufritu dut, No. Ibon, ez dakiz eman dion garik Iboni? Gora etorri da eta mekago. Hasi da, goruntza. Gari, Iboni, animoak besterik ez dizki ematen, zuri bezala. Metrora, aguantatzen. Venga, oso ondo. Iratik kanpotikan adierazten du gauza bat, baina gero momentu baten berarekin pixka sakono hitz egiten, iruditzen zait Irati aidala justu xamar iristen. Buru aldetikan haule xamar ikusten dio. Alberto, nola geha? 10 minutu atzea pena, ezta? Ondo.
Zati, 10 ordutan sartzeko. 10 orduan egin behar duzue, orduan. Ondo zoazte, ez larritu, oso ondo zoazteta. Beste gauza bat, edurre, badirudi goien, nahiko biune daula, aratzene, ala ikusi zeta, orduan. Aizkorria iristen zeatenen, eta Aitzabalgo zelaia, bakizue, hane Aitxuria alde hartzen da, Kresteriora hartzen da, edo Bedardi hartan, Kresteriokin ahaztu zaizte. Sartu, bidetxo horren goiti bera, Arbelarra. Zati hura oso arriskutsa da. Ibaldakik nondi joan. Bai, hori hiro onditan hori igo egiten da, hortik igo egiten da, hortik hori bera. Pixka luzetxoa da, oizko bidea, oain inbar dutena baino, bueno, ez dute demoraki aurretuko, Zati aizken baten, jetxiera hori ere, badauzke bere gora berak, eta Arbelarra gesten antzeko denbora beharko dute. Oso konsejo hona irututzat Albertoko lantzadun zera, oso bide honezkoa dala iruntzat. Txorkatila, ezkerra, gari. Hostia. Horritosiak. Piskatu gertutak. Zer? Zer, bihurritu ez da? Hostia. Nahiko justu nintzat horren da hor, tunelen, klak. Ezkintze lebe bat zekan. Eta orduan hor tratatu indegu pixkat eta jarri indiegu bendaje bat, porque guain hemendikan gora dakagun arriskua, hori da berrio bihurritzea eta igual ez iristea horrengo puntura. Urrengo habitualiamentua non deo? Itzubiagan. Eta handik 13 kilometro. Albertik. Oi. Ostia. Hemen gaituk. Kalamik, 20 kilometroa ja kalambrekin. Aguteak. Resetetzen da pixka. Zere filosofi sartu zazu hau. Bestela. Dagoeneko hasia naiz kalambreekin. Ea hemendik aurrera nola erantzuten didaten hankek. Sufritu egingo dugu, baina hortzak ez dutu eta amaitu behar dugu. Ze, jaten zoaz ala? Ni kalambreekin hasiak, no? Bai. Karreraren erdibiden gaude. Orduan zure burura etortze zaizkizu gauza asko. Egin deten lana, geratzen zait berdina eta okerro. Hemen dazkaun desnibelak okerroak dira. Orduan hor uste dut igual buruaren lana indartu inbeharko genukela eta igual, ni dakat psikologo lagun bat, agian horri deitu inbeharko diogula. Nik uste dut ondo etorriko zaiola iratiri, indarrak ez bakarrik muskulotan, baizik eta buruan eukitzeko. Hemendik bukarara hautek ilora itxarrena. Andaitzera be gogorrekin andaitziko, Baina mota guztau jana. Baina azkena da Gogorrena hau da. Aldapa moduen gogorrena hau. Esaten, aldapa moduen gogorrena hau, me kago izotitxo. Egin dugun guztia, ze. Edurre, geroztari jauko due, geroztari sartuko die, eta aldapan gora da. Hori nekosoa da. Zapatek egin dikozti, ez dikozte, raketak inor gainen hola. Orduan, nekea. Ezkorria iristen diren, ia dauke terreno bat lauagoa, eta handik Arbelarra jetxienean. Azkar zoaz, nire ritmo, Bai. Arizu erritmoa... Erritmoa altua jarri duzu. Nekia sumatzen hasi naiz, eta azarreture azkarrotea ditu. Azarretu ez, Ibon, jasikoiz kalambrek eta hartu. Saltature azkarrotea, ni bazekit, nire gorputzu. Hola, garri. Tapa. Nixerik baina ez tetuk, osea que, Hori ba. Kiko, krampoiak bai? Bai, ni behar ditut, Bai, venga, jantziko ditugu ordu. Etiketak egin, Ion, elegante egi, Estrenatzen da, jode, ez jo zeini. Ez zehiana estrenikoz? Bai? Sekule jantzi aurria zen da, aurria. Baina ez dezu neuko lasterketek egiten nola krampoiak egiten da? Ez. Nekatzen hasi ja naiz. Bai, nekatzen ja. Ide nekatzea laiz ba. Bai, nekatzen hau. Gastido. Bakarrik igoko balira. Oin, piztu inbarri, botoi bat dukate. Bai, ez da. On. Venga. Hala. Oin korrika, gate, oin jasa, itzakere. Hori korrika. Ni mantzo joan nagoan, Legunean dantzan programan bat. Eka era sambo da, burruka mota bat. Me pone la cabeza, tío. Me tiene loco. Eta oso baten etxean egote zala. Etxean bizi zirela danak. Amona familia lehen guzuk eta anak. Eta amona beti
Eta 2 urteko omiei bebai, koiarakada bat. Ibon, txo. Bai, zemuz. Txartu, tio. Bai. Hankak, baino... Zer dezu? Buah. Kosta egiten zait, hanka jarri eta trakzio egitea. Osa, nekautaz zuaz? Venga, laizter behar zagoz. Segit jo, gaurre. Bioz maiztasuna ondo, ez dakit hau ideia hona izan den, hemen nabil kontrolatzen. Hori honez miratzea, eta pauzon, taka, segi, izpentzatu eta segi. Ni atzean, bale, nahiago dut atzean lasai jun. Ze bestela aurretik presioa nabaritzen dut hor jende atzetik. Baina, jo jugu, gaina perri zatet isilik Zer la variante petante. Isilik eta eguna zoragarria do, Venga, bale, eman. Ba. Hor dau tramo bat, ez dau tramo bat apur bat eskumatara jauzin aldala. Horri tendana eskerretara bota. 2010an elurra egon zan, da pintzan hori, variante bada. Baina izan jalduna, Honen, gerri gortu, minak eta kristo gaztiagako. Aritz, zemoz, bera, gauza da, bi lagunekin nabil, zegama izkorri egiten. Zegama izkorri, parriz egin. Bai, bakit negun gaudela. Ondo iritzen bazaizu, zegaman gehatzen gea. Eskertza izut, oain ikusten gara. Venga, jo, berde. Aritz zein de, Aritz da aspaldiko lagun bat. Kirol arloan ibiltzen den psikologo bat. Oso gizona proposa uste izango dela. Eta ber denon arten, azkenen lortzen dugun helmugaratzea. Dudai harregari, Jose Dudai. Irati eta biok atzean geratu gara, geure pausoan. Elurrak bidea asko zailtzen du. Jaten izia? Ostia, ez, astuin zait edatea, astuin zait jantea, kontxe, bai, igual horregatik. Bakizu ordean rapelatzea? Beira, grabatu hau. Ostia, txo. Jon, hau zema da? Hanka osoa, barruraino. Hanka oso. Sartuta, txo. Venga, ontxe gora. Horri emati eta murru bat niri? Hemen, lehen horri bonea egon da esaten, mikrotik. Bueno, bai, hemen belaunetainoko elurra. Belaunetaino, bera, koianaketanik herriraino. Hau tamainoen arabera da. Ba, ez, dugu haueto, txartu gongo da. Ez da, bajartzeko ez da gongo. Aizkorriko gailurrera iristen ari gara. Gutxi falta zaigu. Maiatzean, lasterketaren egunean, jendez lepo egoten da toki hau. Ikusle asko bertara igotzen da korrikalariak animatzera, giro ederra eta festa handia izaten da. Gaurkoa ezberdina izango da. Ez gaude udaberrian eta animatzailerik ere ez dugu, baina niretzat esperientzia bikaina da. Izugarria da aizkorrira korrika eta elurretan igotzea. Ni, zure atzetik, zu barrura ez basoaz, ni ere ez. Joder, itzeiteatik. Rampoiek igaz da, ez da gitan zematen den, baina... Hemen dago kristorengo balda. Argi hemen, Etorri, Inuzente gehiago ez du behar, Hemen paso txarra daude, Hemen... Bai, hemen kontu zira. Argi, ibili ber, deu, Txorak gehiago ez du behar. Ez, hemen berantzat bado, Kriston hostia dago, hemen, Pauso txarra bat eta, Ba, pauso txarrik ez. Utilarra guan. Kontu ez hemen, Nik beldurra matetik nekeakin, batzutan edo balantzaka. Suabe, Ibon, suabe. Hori da. Pausua, Pausua. Egoerako okerrera ezin zuela egin uste genuenean, gehiago gogortu da malkarra. Hotza, nekea, elurra, bide arriskutsuak oso zaila jartzen ari da hau. Aber, Ibon, entzuten diak, hemen Alberto. Alberto, atxaldeon, oantxe, zeitea, oantxe aizkorriko. Gailurra letu ditu, Dana ondo hemen otzitik eta aizia aterpe... Txikin gaudek, igual barrua sartuko ditu, Venga, txanda. Bai. Babestu hor, Beste gainetin dana ondo? Paso batzuk zeudean oso txarrak. Hemen xoxean, ateitun bera guazik. Jasoa, aztu gabe. Bera hartu arbelarra, Konforme, Alberto, hemen... Honetan gabitzak eta... Venga, aliatuko gaitu eta, ole? Txanda eta gaso. Venga, eutxiko horiek. Negatik martxa, osea... Oinak, oinak izoztuta. Negatik martxa. Lerin da noa. Joder, bitxo. Irati eta Ibon hor daude, nik uste arazo psikologikoekin eta zure laguntza
ondo etorriko zaigu. Mira, Bueno. mira zein da hemen, Kaixo. hemen presentatzen dizu. Hau da, Alberto, gure zuzendaria. Hemen heliek, Bai, hona egin zazkar berritzen. Bai, hona egin. Batzuk gabar laun pare bat igual ire beharra izango dira. Bai. Bai, ez xamar, eta Ez du gero xamar. guain ja goien zebiltzek, aizkorriko gain hortan. Bai. Eta edurre bilunazioak eta nekea. Askotan pasatzen dana da hori, ez? Nekea etortzen daren, bazten dira pentsamentu negatiboa, zalantzak hasten dira, bukatuko dut, ez dut bukatuko, gai izango tenaiz, eta bueno, ba... Bera hori pixkat. Bai, eta bera etortzen da, eta orduan, ba, nekea, ja berez, nekea eukitzen da, baina holako pentsamenduk etortzen dienean, ondik eta gehiago sumatzen duzu, ez? Polita lagostia dago, baina... Txarrena nik uste pasa hemen hotza egiten. Nik ingo nuke, oan. Ze arte, geldialdi arte. Gainopetik guten Bai, artea. Gaina 10 ordutan sartzeko mogan. Vale, Baina laino artetik atengo. Piskat, harrituta neok, egon ja arbelarra iritsi dituk, eta Santo Espiritutik arbelarra gogor jondituk, zan ideat aurretu inditek, gure demoran prebiziok. Baina, alare kontu neuki berdiok, arte noindik holtze urbiko buelta hortan 5 kilometro inbat zarek eta antraiziko barra zeok. Estrem. Gehiegi ostu aurretik pausoa askartu dugu eta bagoaz aurrera. Nik dagoeneko ez ditut hankak sentitu ere egiten. Itxuiapi! Eskerra, bihurutan josten gainean, ez da batzuk. Venga ya, ze broma dau. Joder. Ja, lotxa gero eta gutxiago. Txizain dut, ja, bostaldiz jarraian. Bueno, hori hona, txizaitia hona. Bostaldiz jarraian. Bueno, hori hona. Zuzik egotea kosta iten zaila. Hoita zazpigarren kilometroa. Urbia, bueno, hau berez egan, jut pasatzen da, baina eske gaur. Korreka egiten da. Presentzi jogatetik aldekat. Noski baiet. Netzako ketik egiatzen egia. Netzako bai. Baina lantan da, jente asko goaz, eta azkenean deno ritmoa ezin jun. Baina inberdik aldala, segi. Eta bene txartzen hau alda gizarratik. Baina estek txartu txarteatik. Baina ez dut galduna, Geldi honen, gerri gortu minek eta kristo gaztiagako. Bueno. Geldi honen dala txarra. Listo, guazen ordu. Geldi honen. Ba, venga, ba. Hala por ahí. Marcha. Vamos, Idurieta. Yes! Hostia, txo, baina, hazer ditala. Hor, zuen azterketan, Kilianek irabazio ez dakitzen bat aldiz, ez? Zortzi aldiz. Bai, eta ze irabazte du edo? Bueno, nola da zuen? sari batzuki metalikoa, 1500 bidea zentituk irabazleek, 750 bigarrenak eta horrela. Eta publikoaren zaria baita. Eta gero, sarien nagusi horiek. Hor bilatzen duen ambientea eta laguntza eta giroa. Eta hemen zeok aizken kontrol da habitualiamentu gunea, ezta? Ba, aurreneko urtetik, hemengo taldek erabaki bat hartu ziren. Eta ziren, aizkena pasatzen zen korredorei, neska o muti, Riojako reserva botila bat emango zela. Eta urtero... Ez da hori izango. Claro. Ez da hori izango. Bai, holexe, entzuten degen bezala xe. Ai, hanka sentitzi hostia. Aurrek urtean, haitu nunke justu xamar, ibilizala azkena izan leke? Bai, Arantxa Azpilikueta. Bai. Eta arek, lehen esan diatena ardo botilena, bera ari eman ziren. Eta gu goituria diau, beti, elmugaratzekon aizkenekoi, hartu kaba botila pare bat ezkarresku bi, igaz gaina bigarren egin zuen beste suizo Lanxestein, ura etortzian, propio, ura ikusi nahi zolako, eta bera jarri du alde baten, deni besteen da. Arantxa hori sartu zanen, jata zaudu botiliak eta, berak eukizian hologoxe euforiza bat, momentu bat, ikeragarria, baina poz bat, baina erdierotu eta garrizia, hautza eta honutza. Kao, ulertu behar dira baita, beraz emartzen dira urte batzuk, ez zian lortzen bukatzea, denboran barruan. Alberto, gauza bat, galdero. Demagun pertsona batek egite dula, 8 ordu, 0 minutu eta 5 segundu. Zer gertatzea? Ba ez dala klasifikazioan ateatzen. Ez dala klasifikatzen? Ez. Txipek ez di barkatzen, hori dek ordenagailue. Oso nekatuta gaude denok.
muga-mugan, baina irati da gehien kezkatzen nauena. Leher eginda ikusten dut, eta oraindik 15 kilometro falta zaizkigu amaitzeko. Iristekotan, ondo penatuta iritsi behar du Zegamara. Egon pare bat kilometro borda, ez da? Bai, algun bat. Ba, suerte dik. Gutxiago. Ba, gizitxago gehi, baina gamen dago gora bera asko dago. Da, gora bera, da, pixkat. Baria, nekatzen hasi naiz. Eta gerria atakatzen, gerria, Gerria diotek egitan, Gerriko puntora jartzen izai. Ba, uste dut, ja, piloto automatikoa jarri dudala, ja. Eta hankak badoaz, eta, venga, gorputza atzetik. Lerin da noa. Elur madarikatu hau. Elurra eskiatzeko, mendian ibiltzeko, ez da korrikarako gutxiago. Gerria, Gerria. Markak, handik izango da, Hor, bera, hor. Hor aurrien, zigo, zuzen. Zuek ez da zuen meritu magala, Holako karreretan. Karrera diferentzia baina. Baina, karrerak eta ez dugu esekusik, baina gaur egin zan gogorra dago, Hor dago. Holan, jo. Nola ez, Zegama Aizkorrin ezin zuen falta Letizia Uriartek. Bera da lasterketaren edizio guztietan parte hartu duen emakume bakarra. Bueno, azkenien Zegaman parte hartzen dut, eta batxutaren trenetan eta etortzenaz, bai. Ez damak izkitzu urte asko hona etortzen? Badanak, 14 urte nabil Zegama egiten, da bueno, azkenien urte etortzenaz. Lehenengo urtean oso diferente zan, lehenengo urtean azkenean egun bardinen apuntatzen zinen. Eta untxe apuntatu behar da 4 edo 5 hilabete lehena. Lehenengo urtien neskak egon ginen 5 edo 6 usteot, eta untxe neskak 40 edo 40 eta piku usteot gaudela, ez? Orduen aldaketa asko, baina bueno, Zegamako jentia jarritzen dago lehengo eguneko moduko jatorra eta oso ondo. Letizia da Zegama Aizkorriko lehenengo edizioan parte hartu zuen emakume bakanetakoa. Harrezkero, 14 aldiz bukatu du lasterketa. Jarraitzaile talde bat ere badauka, eta urtero joaten dira bera animatzera. Bezarka handi bat, itxubeako lagunei, eta euden omenez, ez dakita ondo jartikoten. Horrela? Atxaldeon, jaunak. Ahi altzate, prestaketata, no? Zemuz gabiltza? Bueno. Zeustek, aiatuko ja? Bai. Holako prestakuntzak, Intxa horrak, urrak, dena prestatu zuen? Ondo, bueno, nik lagunduko jeta, bakin. Ondo irutzen bazai? Bai. Isotoniko famatuak. Hori ere kontu. Abra, da kurtiz bezala, pozima magikoak. Likido asko eraten die. Orduan, ze gertatzen da, gaia 32 kilometroa dek. Orduan, etortzen dituk, erari isote honoikok eta zeakin, gelak eta letxek nazkainta. Estomagon esartzetatela. Orduan, gustora hartzen diek, Coca-Cola. Iten diona dek, olakotan beti Coca-Cola jarri, hemendik elmugeratzea bitartzen. Eta Rioja, leheno esan degune bai? Bueno, hori azkeneko. Hori gauek. Bai, Rioja etzekia, baina hemen guztu hartuko egena zerbeza bintzet, nakaguen dio, bai, bate baino gehi eskatzen dik, Aurrera eta aurrera goaz, baina hau ez da bukatzen. Ordu asko daramatzagu geratu gabe eta ezin dut gehiago. Besteak aurreratu egin zaizkit eta atzean geratu naiz. Hankak ere ez ditut sentitzen, bakarrik joaten zaizkit. Ez dakit lortuko dudan. Ez da. Bueno, biztan dugu fondie. Urbiko fonda. Bazen gorkatxio. Hemen horregoten da, habitoiamentua, jende pila da, gero Andraitzan digora, ja, jendean. Oita behatziarri kilometro, ez da? Bi behatzi, bai. Oan, hone hausatu aliatu, beste zagion, bai. Eta martxa. Hop, atu. Karrera egunen ez da errekarik, Salto inberralda. Hortik no. Irati doa, Zer?
nola da Aizkorriko asuntoa? Ez seinale badago? Azkeneko seinalea Aizkorrin pasaudienen eta ja seinalea galduta gare GPS-en eta talkitik edeika egia eta ez du hartzen. Eta ez dakit. Nahiko denbora seinale Bai, denbora desente, ez dakit. Alberto ja pixkat preokupatzen hasita dau ja denbora desente dela. Ja berdin zait gora, bera, o... Voy muerta pa todos los lados. Ura behar duzu, irati. Baina hori odolera doa, seitxuan. Bakizun hundi da, Oiana? Bai, zuzen. Horra, ez da? Me la sopla. Ai, ai, ai. Enago lasai. Iratik geroz eta okerrago ikusten dut. Nekeak jota dago eta ez dio gorputzari bueltarik ematen. Oraindik bide luzea eta gogorra geratzen zaigu. Eta ez dakit amaitzeko gai izango ote den. Andraitzen gora 30 kilometron, eta egia esan, uste baino eta nikoa. Bildurra ekarritut, ondik eta ondik eta ondik. Eta guan gozatzen ebai. Gerriko bine hoxei. Gehatzia gertatzen kriminala. Baina bestela, ondo, iratik guztet guztutxo. Iratik guztutxo, eta triste, eta arpegi tristia eginda. Boa ez galdu orain, mesedez. Oso txarto. Oso justuna. Bai. Ba, beharko. Ni mesedez ez daitezela galdu orain. Ja, hemen, malda honetan gora. Zigor hor junda, biratzera zehose. Hemen, 30 kilometroan, hasten da marapea. Una eritxin behar da, gero hemen hasteko. Ia, moraliz da ondo bintzat. Iufa. Ibon, hemen Alberto atzen da. Kaixo, Alberto, hemen Ibon eta taldea, eta bueno. Txanta eman diazunez... Gari! Andraitzen gora goaz. Egualdi, lainoakin, eta hemen... Atzematza jo, jendeari. Gariri esan, nire enkargu bat gerritatik nijoala. Zorratu zabartuta, izautzen duarek. Nire gerria eta aliatzeako, bero pixkatu prestatzeko favore, txanda. Bale, ederki ba. Oain pasaio talki iratiri gari berakin ditzen nahi diketa. A ber, men irati, entzuten didazue? Ja, txiki, nemo zabitza. Desastre. Ega irati, animo, desastre ez esan. Begiratu aurrera, hasta burua. Egun ondo doa. Desastre, oso txartu nuen. Por inertzia. Entzatu momentu baten, playa baten. Eguzkia, berua. Oain ja elurra bukatzen da eta gure ganazatoz. Elurra amaitzen bada, ondo. Elurrakin jarretzen baldin badut, ai. Ibonek zurekin hitzein nahi du, pasako dizut. Gari, jati adetuko duk, Bai, Ibonei guzi jati ze behar duen, eta nik herritan bero pixkat preparaiak. Bai, Ibon, ez dut duen pixkat, hemen jundu baino lehen hemen itzubira etortzen zeaten, ni uste eta arrazoi gabe eta ondo zatozte, venga, egurre. Vale, oso ondo, txanda eta moztu. Venga, txanda eta moztu. Egoeraz da ona, Egun lo previsto. Egoeraz da ona. Gehaltzen zitek asko jota ordu lorten bat igotzen. Eta gesten, 10 minutu baino gutxigo edurretan. Beste da nahia, egia etxok edurri gabe. Baina egin behar da. Beraien hanketan ja 30 kilometro dazkai, Alberto. Lasai. Baina iratik berak beman digu mezua. Berari badirudi molestik gehien molestatzen diona elurra dela. Orduan, jasotzen duenean elurri ja ez zaiola geldituko. Hori garrantzitsua da bere buruarentzat. Estrem dela. Bai, hori da. Hau bestela izango ditzeke paseo bat. Igez esan izin oso ezberdin, Igez eskasa jaren, Zerbait aldatzen da, ez? Aldatzen da. Eta azkenean garen, oin esan dudana da, publikoa. Eta iaz Andraitzen hemen, ez zan publikorik egon. Da beste urte batzutan agoten da, goraino dana jente animatzen. Da tristetxo, da pur bat... Gente falta du, gente. Duk azkeneko txerpe modu, Pita! Bai. Venga, ba. Apanda! Venga! Ataka! Ezin gara ezezkoan jarri, sinistu egin behar dugu. Ez zaigu askori falta urrengo hornidura punturako eta hantxe indartuko gara berriz. Gainera, handik aurrera, bidea goitik beherakoa da. Geure lagunen gana iristear gaude. Horrek indarra emango digu. Venga! Apa hor mutilak! Apa hor, venga, sasoi betian. Apa, Ibon!
Bai, guazen. Oso ondo, venga, Ibon! Oiana, venga, oso ondo, guazen. Zemuza da? Natxiok, auspoz, eta indarrez, hola, bai. Botatzeko, bai. Baina, belaunak eta gerriak sustuak emantziak, Irati doa... Andraitzen, pasaduz miserizak, Zeingo du, nahi gerria behiratu horrena? Bai. Ontsilak endola zaila, zenik etuke. Zemuz dena, edurrasko, ez? Gel bat hartu du. Eske deskuidatu egin da pixat, eta oin gel bat hartu dut, eta ja esan da, ostra. Bai, igual. Buelta mandi, Hasi urbian, aixi eta andraitzen, pasaduz apuran miserizak, gogorra. Ja beruzko, animo gabarriro, eta ja mendeia amaituko, Seguro amaituko, Apa! Venga, Irati, guazen txiki! Bukatu die edurrek eta, venga! Irati, guazen! Venga, oso ondo, venga, bukatu die edurrek, venga, animo. Elur magarikatu atxo. Salda pixa, salda. Uste dut, hanka sartu dala, gutxi jandut. Igual bai, ez? Uste dut bai ez da mandi pajarika bat eman dira. Eta gero gela eman dit zigorrek eta berpiztu naiz. Baina larenoa, hor, momentu batean... Ja, bakizu horrein gartzen zaizuena. Esan diate pare bat igoera pixkatola, baina... A ber, edurri ez dago, izpik ere. Baina benetan, zaitezit, 100 aldiz gogorragoa elurrakin. Egon da momentu bat esan duena jazta, ja hemen retiratuko naiz. Eta pixka rekupera dut. Venga, hor, guazeno. Illa metro beteko elurra, Jode... Jotze da izardiz da indarrez da, oso ondo. Elurra bukatu da, eta bain hemendikan, dena, bera. Ai. Elmugaraino, hortxeakak, Ai. Venga. Zur, oin helburu bezala zazu hartu zegama. Hartu zazu oazurtza. Aukera dokat erretiratzeko. Da oazurtzan... Aurrerako. Bai, oazurtzan. Ez pentsatu orain. Zegama baino, 4 kilometro baino. Bale. Zema kilometro beratze dira? 10, hemendik. 10. Oso ondo, oide. Lasai. Bale. Horri bestaldea, momentu baten. Oso ondo, lasai, zaite. Erori negainea. Oso ondo. Harri hauz gora, mesedez, harri zaite hauz gora. Artista eiz, Zepa artista. Artista, topeago, gizon, tope. Pena, zea. Nortuko dugu. Txasisa. A ber, torri danok. Ja, 10 kilometro gelditzen zuen, eta hau, erdilunpetan, oilunpetan inbarko zuen, baina jazta, animo. Honen argikin, argi egon zate. Oain goiti bera, jetxera bat, una batzutan dago zuen bizixamarrak, claro, beti akagarren jartzen zuen. Alberto, pasaduna pasata gero, hau ja autopista bada, autopista. Bai, baina hortxe izate dituke iztripuk, konfiantza hartzen daren, relajatzen daren, Bueno, prest danok? Venga, bat, airu, venga, salde! Venga, cuadrilla, venga, animo! Apa! Gora, ertzetik! Tumara! Gora, Azkeneko 10 kilometroak falta zaizkigu. Hornidura puntuan zerbait jandugu eta indarrak hartu ditut berriz. Orain hobeto nago, eta gainera hemendik aurrera ez dago elurrik. Lasterketa amaitzea lortuko dugu, seguru nago. Nik rekupera dut pixkat eta, zuen atzetik ondo. Zuen atzetik lasai panoa. Bukatzeko moduan bai. Azkeneko 6 kilometroak. Guazen denbora gehiago galdu gabe bai. Venga, guazen. Aldapa bera, uste baino beto. Oso gozagarri. Denboran pasatxo baino. Oso posike. Jo, nokerrik izan da bukatzen. Venga, mankorrak epsetik. Alberto, gaua gainean da, gau. Bai, kilometro askotan martziek, gorputzen ekatzen dek eta argi artifizialakin, frontalakin, da pixkat biztearen ekabaiten dek, reflejo gehiaz ditu berdinek eta hor esgintze bat eiteko erorketa bat izatik barrizko, Batzutan arazoa hori izaten da, iritsi naia. Bukaerako kilometro hietan, ja iriste dira ikusten duenen, izaten dekolako arreta galtze bat, konfiantzak ematen dona, ez da? Hori arriskutsu izatek, askotan aberik handina orduan txeititu. Zema falta duzeko?
Pare bat kilometro hemendik bera. Pare bat kilometro. Hemendik ja normalean karreran, ja speakerra eta musika entzuten da, eta ja... Ai, atripa dantzan. Ai. Gutxora, arraunariek horre akuariunen sartzen zatenean. Akuariundi barrua. Horti barrua, horako antzeko zerbait. Guazen. Guazen. Pena bukatzia ban? Guazen. Aurrera bukatzen goia. Erronka ikaragarria da, baino ez dakit. Sufritu egingo duela, hori ziur nago, baina bukatuko duela ere ziur nago. Oso buru gogorra dalako. Alberto, bentun. Bai, Maider, aurrera. A ber, guentxe pasadio orturtetik, Hori albiste hona da, oso ondo. Mila esker, txanda eta moztu. Jazta. Oin dana bola, oin bera dana. Dana bera, eta bertan daude ja. Oin dana bera. Seguro baitu. Juan bai, lortu dugu. Bai. Zartu zuten mesedez hemen udaletxe pare honetara, maratoiko heldu gara, 10 minutu barru gutxi gora bera, 10-15 minutu barru izango ditugu eta gailur estremeko korrikalariak hemen helmugan, eta hementxe pasillo antzeko moduko batekin behar diegu nuen, harrera, bikain eta bero bat egiteko. Lehere egin danago, baina holako animoekin eta errez egiten da zirenko izan bau. Zoragarria. Lasterketa zoragarria eukazue. Eutxi honi, tantolatzailek bai, Eko ondeia nahi do. Zuei, eskarrik asko. Osatzea, zegama izkorri, Amatxo! Hau eguna, ez dut inoiz hainbeste korrika egin. Asko sufrituta baina iritsi gara helmugara. Oso hunkigarria izan da. Herritarrak, familia, lagunak, izugarria. Iritsi gara, enuen uste baina utzi diogu. Gaurkoaren ondoren, uler dezaket zergatik den lasterketa hau askorentzat munduko onena. Lortu dugu, Zegama Aizkorri bukatu dugu.